zoizko torpentzeko osoko bilkura. 2022ko maiatzak 3. Daukegun gaixe da Atxondo kiroldegiko horren esleipena. Otsailaren 15ko plenoen, udalak kiroldegiko aldaketak berrizteko lanak iziztatzu zituen. Lizitazio prezizioa 741.792,90 euro desbarne, eta dago enpresta aurkeztu ziren. Lizitazio prozesu dituzan eta ondorio statusan Gaimazek zeukera prezizioa eta esleitzire 725.340,01 euro haitzik. Bezbarne. Hemen, asungo da, maiatzak erdizien horrek aztie, beraz, eta irailerako iraile zabaldu nahi da, eta ordu nindana da, urgentziaz tramitatu izan da, lizitazio hau, eta naiz eta eskumena plenauko izan esleipena, alkate dekretu zein da, eta kontratu zeinatu dugu. Orduen bagaur plenoak berrikusteko, esaten da berrikusteko espediente hau, eta proposatzen da horretia zeinatu izaneko kontratua baliozkotzat emotia. Hori bat. Martxoaren maleko plenuen, udalako kiroldegiko eguratzearen horra lizitazioa ateraban. Lizitazio prezizio zan 1.091.220,22 euro bezbarne, eta hortara bi enpresa aurkeztu ziren. Lizitazio prozesua amaitzute, hori bi horietatik, UTE, Gaimaz Infraestrukturas eta i-Servicios S.A. Kumenorte SL-ekin batera sortutako UTE hori, esleitu berak irabazi hau eta esleitu behar jako, bai? Prozesu bi hauetan, Leonardo arkitektu egonda, txostenak egon diez, eta azterketa sakon bat inoztien hartu da irabakixen, bai? Horra bizetan hobekuntza behin proposatu diez, txostenien agertzen dizen arabera, eta gaur proposatzen dana hau batez onartzi eusera. Obra bisek Gaimaz S.A.ri lehenengoko bera bakarrik eta bigarren UTE-ko menorteaz esleitzea, aipatu dizen prezizioetan. Aldagerako obra egiteko sinatu izan zen kontratua berretzi, lehenguratzearen obrarako kontratua prestatu eta sinatu beragin. Obra zuzendaritza eta koordinazio lanak esleitu harik dauden kasuetan, alkate dekretuz. Hirugarrena, proposatzen dena da, kontratazio profilean argitaratu esleipen emaitzak. Laugarrena, arlo ekonomikoari jakitun ipini, eta bosgarrena, lizitazio prozesuan parte hartu izan duten enpresei erabaki hauek jakinaraztia. Beraz, 5 puntu hauek onartzen diez. Hau batez, onartuta gelditzen diez orduen. Besterik ez bada, bukatzutat emoten da plenoan. Eskerrik asko da. Galdera bakoitzeko aukerake bada? Nire gokionez, bai. Hori kiroldegiko langileen egoeri ezetan gana. Ondorixo bat darako. Bale, ados. Bai, bagabiz entesporra hitz egiten, entesporrak hitz egin dago langileekin be bai, eta badabiz, ondino ez da guztiz erabakita, hor dauz langileen bai, orduen da, aldake batetik, nonbait, beste nonbait egana bilatu, beste kiroldegi bat egana bilatzeko ardura hortan dabiz, eta bestela ertera gongo litzatekez. Hor, ertera jotekotan, da 1.075 eta 1.075 voluntarizioa eta dola prest da horrentzeko, 1.050 hori, hilarri hori, ez da ez da zertan, eta numero batzuk pasatu dozkue, borradore bat pasatu dozkue entesporretik, eta hori ontzat emoteko dengaz, konpartiko dokumentu hori batzordien, eta printzipioz idatzi bat bizatu jaku esaten zela maiatzak 15 azten dizela obra guzti hauek eta irailean bukatzeko da. Prozesuan momentuz, adostasun bat
Hala, listo, eskerrik asko.